Nork ez du Realean jokatzearekin ametxe egin. Txikitatik, Kontxako hondartzan baloi bat oinean nuenean, lehen taldearekin jokatzearekin amesten nuen. 17 urte baino lehenago debut egin nuen. Lehen gola Real Madridi sartu nion. 19 urterekin jokatu nuen kopako finala. Minutu gutxi izan ziren, baina zerua ikutu nuen. Lesioa etorri zen eta denboraldia galdu nuen. Orain, 100 partida jokatu ondoren, kolore txuri-urdinengatik borrokatzen jarraituko dut. Gauza handiak egin nahi ditut, amesten jarraitu nahi dut. Horregatik, zin dagizuet, nire taldekideekin borrokatzen jarraituko dudala. Zuek, amets egiten jarrai dezazuen.